Hemen jarraitzen dugu, Zurrolako Butaka saioan, eta berek ikusi duguna Julia Juaniz, ondo esango dugu azkenik izena, behar den bezala, muntatzaileak zinemira saria jasoko baitu gaur iluntzean. Baina, segidan, kritikarien solasaldia dugu, inoiz baino azkarrago, eta badakizuenez, filmeak ikusteko zorta duten gure kideek, bara eta ona ibiltzeko aukera dute, eta tira, bereikin hitz egiteko aukera izango dugu, gurekin gaur ditugu bi gizon, normalean mutiletan eska izaten ditu, baina tira, konformatuko gara, Mikel Garzia, Argiako kazetariarekin, kaixo eta ongetorri. Kaixo. Emanuel Gallego, Goienarako dabilen kazetariarekin, kaixo zure ere bai. Kaixo, kaixo, zuko zaitu sortea, kaula, madareka ziue batzutan bada, filma ikusteko aukera hori, zaskotan ibiltzez artetik bestera eta beti estia gauzak hain borobilak eta hain politiak izaten. Sufritzea ere tokatzen zaizu, pixkat beraz. Mikel, bueno, aipatu behar dugu, filmak dagoeneko, zuen motxilan dagoeneko hainbat pilotuta izango dituzuela, baina beti zaila izaten da, nabar mentzeko batzuk aukeratzea, beraz, zentzuk izan dira orain arte gehien gustatu zaizkizunak. Bueno, zuk esaten duzu bezala zaila da, ez? Hainbeste zehaztea, ze pelikula asko ikusten ditugu, egunean hiru behintzat bai, orduan, bueno, badira batzuk ez, baina, bueno, nik batez ere ikusten ditut Perlak saia, ze Perlak saiekoak ari naiz kritika egiten Argiarako, eta gero sail ofizialekoak ere batzuk jarraitzen ari naiz. Eta Perlak saiari dagokionez egia esan oso pelikula interesgarriak ikusten ari naiz, eta denek badaukate zehozer nabarmentzeko modukoa. Beraz, esan nahi du, Perlak zerbait eratik ere badirila eta ondo aukeratu dituztela aurten. Bai, azkenean da beste festival batzuetatik datozen pelikulak, ez? Hortan horietan ja arrakasta izan dutelako, eta berme bat badira, eta egia esan berme hori gero ziurtagiri hori ikusten da benetan horrela dela, ez? Kalidade handiko pelikulak ikusten ari gara, ez? Call Me By Your Name, izan daiteke bat, Koreedak ekarri duena, bat baino gehiago aipatuko nituzke, Custody, eta oso pelikula interesgarriak. Baina bereziki bat edo batetik hirura zenbatu beharko zen du gehien gustatu zaizkizunak, zeintzuk izango lirateke eta kontatu zergatik. Bueno, bera, adibidez, atzo ikusi genuen, ikusi nuen, 120 pultsazio minutuko pelikula frantziarra, Kanesen ere saritua izan zena, eta egia esan asko gustatu zitzaidan. Laurogeita hamarreko hamarkadara garamatza pelikulak, eta kontatzen du azkenean iesak, ez? Iesa jende pila bat hiltzen ari da, garai horretan, eta ACT UP izeneko talde aktivistak egiten du borroka pixka bat, laborategi farmazeutikoak presionatzeko, instituzioak presionatzeko, iesaren gaia dela eta borroka horretan, ez? Orduan, ACT UP benetan existitutu zen talde bada, horretan oinarritzen da pelikula, eta justu horrexegatik da oso interesgarria, ez islatzen duelako oso ondo talde aktivistaren barruko eguneroko jardun hori, ez, edo dinamika hori, asambleak, iritzi kontrajarriak eta botere borrokak nola kudeatu, ze dilema izan ditzakezun, ez, zer egingo dugu, ekintza impactante eta ikusgarri bat edabideak erakartzeko, edo hobeto edukisako nagoez eta politikoez betetako mezuak helaraziko dizkiogu gizarteari, ez, eta horrelako asko, orduen, interesgarri dut zei baita ere, ze uste, hemen herri mugimenduetako jendeari gomendatuko nioke, juteko ikustera, seguraski batetik islatuta ikusiko dutelako beraien burua gauza askotan, eta bestetik lezio oso interesgarriak atera ditzaketelako. Aldi berean, aipatu nahi nuen, ze hori parte bada, bestea da, iesa dela azkenean protagonista, orduan kontatzen zaigu, iesa jota dagoen personaia baten gainbehera, eta nik uste dut, pelikularen gakoa eta funtsa dela, justu, horeka hori zein fin arilkatzen duen, ez, batetik borroka bizia, iesako aktivistarenak, eta bestetik, iesak uzten dituen ondorio lazgarriak, ez? Baizai, batu nezen hori, Manon? Niburokan ezatia, gainera, Frantzia eredu garrisa izan dela, Europa maian, iesa, eta esango noke, sexuakin ez ikusia duken, gaixotasunak eta tratatzerako orduan aurrekari bat izen zen, beti gonda pauzu bat aurrera hau, bertan kondoiak eta bertan askoitzak eta kondoien inguruan doan emutotzu etoki askotan, eta olako aktivistek, olako taldiak ze aurrera pauzuen zabien, Frantzia izateko, Europa maian, eta beti estatu batu ibegira olako hauzetan aurrera txua hau dauzelako, zelako faro bat, argi bat izan zela gainontzeko estatuen dako, eta berak egizan dako danak inadoz nau, zora garrisa, bai. Nik izan behar daukat, nire zinitzala ja
151 minutu diela eta uste dut 5. minutuan ja nire malkuak agertu jaten da hortik aurrera ja negar bestek ez nagoen egin, igual gertu daukaten kontu bat dalako, baina gomendagarria benetan. Jarraituko dugu Mikelekin. Zeren, bueno, sail ofizialera aipatu duzu. Sail ofiziala ez da perlak bezala, han badator zer ikusia eta beti ere, ba bueno, aukeratzekerako orduan, ez dakit zuri zeintzuk egokitu zaizkizun, baina orain artekoetatik zein nabarmenduko zenuke? Bai, bueno, nik esan behar daukat, sail ofizialeko pelikula guztiak ez naizela ikusten ari. Baina ikusi dituen artean, ba, handia, pentsatzen dut hemen ja aipatuko zenutela. Bai, zerbait bai, ez gehiegi, ez gehiegi, baina zerbait bai. Zertxo bat bai, segura aski. Baina ia da, asko gustatu zaidala, osea, gauza bada produkzio aldetik eta teknikoki eta ez, dauzkan zailtasun nabarmenak, baina hortik haratago niri pelikula asko gustatu zait, historioa gustatu zait, gustatu zait nola egon kontatu eta ze ikuspegitatik, ez, eta bueno, etengabe aldatzen ari den mundu horri nola egiten dioten aurre anaia batek eta besteak, baina gustatu zait baita ere garai baten erretratua eta errelatoa nola egiten duten, nola jolasten den mitoaren eta errealitatearen asketa horrekin, eta zenbat kap eta azpikapa dituen, zenbat simbologia, zenbat nabardura, horrek uste dut asko aberazten duela pelikula. Eta nabarmentzekoa baita ere aktoren lana, ze uste bai Joseba Usabiaga eta bai Eneko Sagardoi oso ondo daudela, beraien arteko kimika ere handia dela eta horrek asko laguntzen diola pelikularen emaitzari. Baina lehiakide honen bat ikusi duzu handiari sail ofizialean? Ba, bueno, Alanis ikusi nuen gustatu zitzaidala, pixka bat prostituzioaz eta egiten bai. Duen irakurketagatik, ze uste dut. Gordina gainera, ez? Oso gordina, baina gainera ez delako ikuspegi murritza, ez? Edo bueno, prostituzioaz eman daitezken estereotipoetan ero hori da, eta topikoetan ez da erortzen. Eta alde horretatik gustatu zitzaidan, baina bueno, ez ninduen hainbeste unkitu, esango eta handia bezala. Gero ikusitu beste batzu baita ere, son cosas de familia edo subrogazioaren gaiari buruz ere bai. Hori aipatu du nahiko nuke, iruditza zait, sail ofizialean oso gai interesgarriak ikusten ari garela aurten, ez? Bueno, ba, prostituzio aipatu dut, baina bueno, orain baita ere, bueno, ez da bai da sakonean gaudenean, ez? Subrogazioaren gaian edo alokatutako amen gaian, ba, bueno, usteet puntu interesgarriak badituela pelikulak, nahiz eta usteet ez duela guztiz borobiltzen. Bukatza dela zurekin, noski, galetzen dizuegu zein nabarmendu, baina batzuetan, atzo adibidez ez, baina beste batzuetan bai galetzen dizuegu bustitzeko eta esateko, ba begira, niri pelikula hau etzai bat ere gustatu. Bueno, hola, bat ere gustatu ez zaidanik ez nuke aipatuko. Zu zintzu egia zarelako. Ni zintzu egia naiz, politiko kizuzena, ez baina, gaina bat ere ez gustatzeko nik uste dut pelikula guztiek eta gaina zinemaldira ekartzen dituzuenean badaukatela zeo zer interesgarria behintzat bai, edo izan dezaketela. Egia da, sail ofizialetik nik ikusi dituenetatik flojoena irutu zait El Autor, espainiarra, ez nindun konbentzitu, ideia oso nahi irutu zitzaidan, azkenean, ez, ba, idazle bat, non pres dagoen pixka bat bere ingurua eta errealitatea manipulatzeko bere liburuaren onbeharrez, baina uste dut nola resolbitua zegoen, ba, niri behintzat ez zitzaidala asko iritsi. Bueno, orduan irabaziko dusariren bat. Seguru. Seguru da. Badakit bat zoazela, zinemara zoazelako, labur badare azaldu, zer ustu, zerbait berezia ikustera zoazela. Bai, orain ikusiko dut Borg McEnroe izena du pelikulak, orduan ja pixka bat intuituko zenuten ez, bada Borg eta McEnroe-ren arteko tenis partida baten kronika, bueno, horrela dio behintzat sinopsiak. Eta orduan oso gustora noaz, tenisa gustuko dut, eta gainera McEnroe usteet izan dela oso personaia polemikoa, baina joko handia ematen duen personaia, eta uste dut horrekin pelikula oso interesgarriak egin daitekela, Shia LaBeouf ere badago, eta uste dut aktore horrek ere gauza interesgarriak eman ditzakela, beraz ea zer aurkitzen dugu. Eta guk argian irakurri izango dugu, ea benetan Mikel Garzeari gustatzen zaion, edo ez, hori ikusiko dugu. Hori da, argian jarraitu. Hori da. Baskarrik asko Mikel, baimena duzu, zinmena joateko, eta imanlo egin gelituko gara, beraz, ondo segi eta animo, astoretan. Bai, venga, jo. Eta imanlo, zurekin jarraituko dugu, neba ez du joan zaitezke Mikel, eta esan bezala, bazurekin ere ingo dugu errepasotxo hori, zeren, bueno, ikusi barrekoak asko dira, eta nabarmentzekoak batzuetan asko izan daitezke eta berezatzen gutxixiago. Zure kasuan, gehien gustatu zaizkizunak zentzu dira? Nik geiztuan papelengo eta zikoraz Mikelek enpatu ditu batzukin, nik Komi bai hor nahi behikus jaukat, pelikula ederra da, batzuk esango, bueno, ba, Lolita mitua, ba, bueno, ba, berreinterpreta gutxen dela, baina netako azpurtxo bat,
kontakizuna naife gisa izan da. Oso momentu batzutan gurasuek dauken papera, momentu batzutan ez dakit. Badauz elementu batzuk, igual ez diala guztiz ondo enkajatzen. Uh-huh. Bai, amodio edo desire historio hori bai, erosten dut, bada unkigarrixa da, argazkila hona da, baina igual pertsonaia batzun ez dakit, marrazkisa ez da inborobila. Uh-huh. Uztut, bigarren izan dauna, egun da hogei horrekin oso adoz, bai, no? Birak izan dauna. Bai, egin duzun nabarmentzeko azpimarra eta bat. Bai, eta nire ustez, bueno, ba, uztut, akaso igual gehiagik izatea, baina nik susmoa ukatea Sebastian Ezarixa edo lortuko hauen beste batzun artean, baina, bueno, nire ustez bada pelikula bat jendiak ikusi biharra daukala. Mikelek esan duen bezala, aktivista baza, ez bozu ezautzen, ba, laroge eta laroge eta margarren amarkadat iesa eta beste eteza batzuk izan zen, izurrete handi horrek zein zabien da zein bagauza eluntzea guen aurretik. Ikutzen da, bebai, autoridadiak zela beste alde batera behitzen zabien, eta hori bat dinuz pasirikin, ba, ez datorla eurekin, eta badauz elementu asko entierazgarretxe egiten dauenak, eta gainera kontakizuna oso derra da, aktoriak oso ondo dauz, nik, eske, koma puntu gauza gutxi dauka jartzia edo kentzia ja pelikula horri. Baina, negarrez bazazten nuna ia film osoa, beraz, bere bada esan guratxu, eh? Atzo, aktoriak ino ditzen, nuele gino ditzen, desatzen jo nuele. Horintzen, negarrez eta jo, bat sentitzu eta ez izu sentiu, ze izan zen guilty pleasure horretxako bat gehiago. Egun dagoi pultsazio esan dugu, ez da? Bai, egun dagoi taupada minutuko. Horria, taupada minutuko. Bai. Pultsazio taupada minutuko. Besterik nabarmenduko zenukena? Jo, ba, aipatu ez dugunik? Aipatu ez dozuenik, bueno, handia aipatu dozuen, nik esan auke teknikoki loreakek bide bat ireki zauen, euskarazko zineai, ez euskal zineai, euskarazko zineai ireketan bide handi bat, honek pauso handi bat, erralde bat emuen daue Moriartikuek handia filmakin, teknikoki zoragarrixa da, finantziazioan be pauso bat, ze, 3 milioi da erdiko finantziazioa lortzia euskarazko filmaten dako da eromena, akaso igual iztoixa batzutan erritmoa galtzen da igual erdi partian, mente ez garrixa da, ekap asko dauz, eta gainera da, euskalduna zan enean gauza asko ikuste dituzu, baina kanpotarra zan enean beste gauza asko be ikuste dituzu, eta bat aipatzeko tan berak ez dauna aipatu, baina koredakin gertitzen az. Koreda hemen Donostin askotan ikusi dugu ba, humoria, edo historizio xamurrak, politxak, gertukuak, ez azuna, ai, amona batekin maite mintzen za, edo kisekin bi umiekin, edo beti aukatzuela, kasu enten dator, Ixa, niri gogorekarren ozten azirako estenak ondiala urte batzuk hemen Eyes of the Devil pelikuliakin koreako uste esaldo japoneko ez nauzeur eta kasu honetan, bueno, ba, etorten da zebe gertatzen da, bueno, iltzaile bat dao, iltzaile hori bada, ez da, familia barruan dao, diru kontuak dao, ez dana oso iluna da eta ertetzen za pelikulatik esaten zein eta iltzailea inoreztatuz jartzen, batzuk A, bestiak B. Eta gara, koredak ez da euskera zitu egiten, ni japonesa astuta daukat, ba, behi galdetu ezin, ba, hola, gehitxu biako ga, prentzan artian korriuak iten dianian, ba, bati bestie galdetu, gomenda garrexea, baina hoxe, oza, ondo fan, lasai hartu, goxoko beratzietako ez da pelikulia eta gauko amabixetarako, besta, ez da, ez. Baina, gustatu zaitu zirikatzen duelako eta usten zaitu elako puntu horrekin, ez? Bai, eta horere izan, ba, bai, eta askotan ikustu zunean, ba, korera, etorreko bere betiko historixa horrek, inetengo da danok, bezarkatzeko guak, ineta flower power, eta... Baina orain ez. Zekasun da, etorri da, ilun xamar, etorri da, ilun, etorri da, gordin, etorri da, gauza asko, kontatzeko eta erakusteko guak. Eta bukatzeko, zein sartu duzu zure zinemaldiko zerrenda beltzean, esan dezagun, edo esan, baneri hau etzai guztatu. Zuzene izan bian az, ala... Zuzene izan bertzea. Ba, ez dakit hori izaten, orduan ankerra eta okerra izango naz, Fireworks. Ez dauka inungo zentzuk pelikuliak, animaziozko filma da, zale ofizialia, baina lehiaketatik kanpo, hortaz, bueno, ba, ez dauka horako, ez dauk lehenko maia hortan, bai, baina, bueno, aur zerrandan azpixan dago, ez dauk nulertu, netako ez daukan zentzuik, aspertu initzan, momentu batzutan ja, bakarne falta ez dakit unikornio batzuk agertzi handik zaltoka eta dantzan tutu larros batekin, azte zabe ditzen da esan duzu, bueno, ondo, txoinora doia. Zagin, momentu batzutan, txoinloak hartu dinaz eta galdu indio zati bat, ze gertau da hemen, gidoia kaputxo bat, gidoia kaputxat erratik, bueno, apur bat ez oso erratikua da, ez dakit duz ze konta bihotzun, amodezko historia badao, lagunak daoz, baina danak korapilatzen da eta bukaren esan duzu. Bueno, ba, igual rezin ezen amezgaizto bat izan da, eta jazta.
Baina hori behintzat gustatu bez. Ez hori ez. Eta bukatzeko eta labur, gelditzen diren egunei begira horrein digan lanun bat abitarte bai duzulako zer ikusiko, behintzat zinematan. Zein filme daukaztu berziki apuntatuta esateko, ba, hau, abe? Hau ez dut ikien, zen normalian estrenu akitzunean itzizteut ja zinemaldi kanpoan dala bestatzu hartza ditut, baina Aronofsky nahezke ezin jote txoin, da nik uste dut gazteraz madre izango dela, edo madre edo ustakit. Madre, nahi, mother, madre izango da, nahi. Ba, madre hoi, ikus puntu nireako ez dauka inungo balorik, ze gainean antzakitxe kutxe haukat, baina izugarrezko zurrumbilu izango da, Arnoso Zerragen erantzeraku, izango da La Llamada, Laizter etorrekoana, Los Javis etorrekoa dana, etorrekoa Dulcea, etorreko dia youtuberrak, etorreko da, egun horretxan arrobak eta horrek gazta guen goia, eta gero nik James Francokin esperantzia haukat. Ea zerrekarrak hauen, James Franco polemikoa eta ina desberdina beba da, eta gero jakitzia, ze beha Hollywooden dago, baina hauzat errolako parakaidazto horretxako bat da, eta ea oinguan, ba, erortzean lurrian edo itxasuan dan bertan itxoten garen dano behakin, ez dakit. Bueno, ba ea, Manolo Gallego, nola bukatzen duzun astea, zorte hon? Nekauta. Nekauta, dagoeneko nekauta ikusten zaitu pixka bat, hori begia da. Eta tira, ea, asko. Bai, igual negar egin zenulako aurrekoan filmarekin. Izengo da. Bai, ea larun bateraino nola eramaten duzuen aste luze hau. Bale, ba, animo zeupe bai, eta ikusiko geha, areton batian, kalian, korrika batetik bestean. Seguro da, seguro da. Eta pentsatzen du gaian gaur zukere, Ricardo Darín, nien bisita, nola baita edo beste ikusi ahal izango duzula, edo behintzate beratuko zula, Donostia saria jasoko duelako, bestea beste.